Ondo etorri ikusentzuleo, ondo etorri Galde Gazte saiora. Gaurkoan Bergarako Mariaren Lagundia ikastetxeko ikasleak izango ditugu protagonista. Jokin Oregi ilustratzaile bergararra elkarrizketatuko dute eta. Nor den Jokin Oregi? Aurrera bideoa! Jokin Oregi edo Mr. Sortxu bezala ezagun askorentzat, street artean muralista da. 12 urterekin bizi zen auzoan zegoen kaleko arteak erakarrita hasi zen grafitiak margotzen eta gaur egun arte, hain zuzen ere gaur egun ogibide du grafiti mundua. Bere lana oinarri beste hiri batzuetara bidaiatu eta pasio duen hori praktikatzeko aukera ere izan du gure gaurko gonbidatuak. Hala, mundu osoko paretetan egin ditu artelanak. Teknika ezberdinak erabiltzen ditu horretarako, baina espraiak eta margo akrilikoak erabiltzen ditu gehien. Erakusketak ere egin ditu ikastaroak eman ere, beti ere artea bizi du barru-barrutik eta barruan duen hori artelan bihurtzen du. Gaurkoan platoan grafiti bat egin behar izan ezkero, zein irudi egingo zenuke Jokin, joan pentsatzen agian gure gaurko ikasleek galdetuko dizute eta hori. Bestela, Jokin berezi hartua eta Mariaren Lagundiako ikasleok zein marrazki egingo zenioketen zuek Oregiri, hortxe erronka. Jokin Oregi, prest! Ongi etorri Galde Gaztera! Hortxe gure gaurko gonbidatua, Jokin Oregi ilustratzaile bergararra. Kaixo Jokin. Aupa, eskerrik asko etortzearen, Zuei. Asko estimatzen dugu. Gaurko protagonista baina, Mariaren Lagunduko ikaslea die. Kaixo Naiara, kaixo Gorka. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Urguritasun puntu batekin bai? Bai. Oso ondo. Kaixo bai erarlezen taldeko lantaldeari ere, eta ondo iruditzen bajatzue, galderekin hasiko naz, bale? Bueno, Jokin, Galde Gazten etortzen gonbidatu lehenengo galderatxo bat abitzen dutzagu hain justu, saioaren inguruan galdetzen dutzagu. Zer iritze daukatzu Galde Gazte proiektuaz? Enek izan asko, zehose ikusitzen neukan, eta azkenengo, etorri baino lehenago ikusitxut elkarrizketatuk, eta azkenian, ez dakit, ondo, beti pentsau izan dute gaztiekin nire lanakin bebai aukitzea harreman bat ona dela, eurak ikusteko beste ogibide batzuk eta beste ikuspuntu batzuk, eta interesgarri zerutze gat. Ederto, eure emongo dutze itxanda, oazen elkarrizketakin. Grafitiaren munduan denbora asko aritu zarela badakigu, baina noiz eta nola piztu zitzaizun interes hau? Egiza esan txikitatik hasi naiz, etxean beti pintau izan dut, amakin eta azkenean familizan beti margotu izan da asko, eta gero 12-13 urtekin hasi ginen Bergan firmak itzen eta grafitisa pintatzen eta hori dana, eta gero urteekin jarraitxuen ginuen eta 15 urtekin lagain ebala, 2 urte, eta gero justo hasi nintzen berriro pintatzen enbede letrak marrazkisak, eta horti deitxu zosten Inglaterra juteko, eta hola gaur arte. Xa 20 urte, zin isia. Denbora zehazkar doien, ez da? Bai. Profesionalki zenbat urte dara mazu marrazten? Isa 6 urte oin. Justo Australian eman bizitzen autonomoen nintzanan, eta lan batzuk irtetzen jatenan baitxa hemen bebai, baina geroz eta lan gehiago, eta zanean saiatu ingo naiz, eta jarretzen, oinarte ondo doia, así que enaizki jatzen. Orduan esan geike, profesionalea izateko aukera hori apur bat, eskaeren arabera izan dela, gero eta gehiago eskatu jatun lanak, eta horren arabera erabaki zen profesionale emoteko jauzio. Hasiera baten igual ez neban hain serio hartzen, eta egon zen egun bat, erabaki nebala, justo oin bueltatzen naiz festival hortara, justo Brisbaneko festivalien hartu zosten, ondo ordaintzen zeben, eta erabaki neban, neukana urroztuta eta festival horrekin gero erakusketa, ni neukan erakusketa bat bertan bebai Brisbanen, eta orduan erabaki neban hori eta gero autonomoein ber zertatzen zen, eta horrarte. Ederto. Zure lanbidea ez da oso ezaguna edo oso arrunta, zer ikasi ogibide honetarako? Ni behintzat ez neban hau ikasi, neban arte errakein, neban audiovisuales neban hando hainen, baina, azkenian imaginazio baldin baukotzu arte errak eskasten mozu, igual, hobeto, baina gero azkenian pixkat nire ustez inbideana da margotzia eta egunero lan itxia, asko marraztu, eta murala baldin babea bebai, aldan eta geixen kalian pintau, leku abandonauetan gukin dugun bezala, azkenian margotzia, nik izango nean, ikastia baino marrazten ikasten da marrazten, no hay más. Zu badukotzu orduen autodidaktatik? Bai, gero
Photoshopa ikasi neban ez bai, hori erabili izan dut asko bai, kolaxak eta itxeko pintau baino lehen hau, dana bozetu itxeko bai erabiltzen dut asko Photoshopa, bai Illustratorra bai, ordenadoria, basikamente asko erabiltzen dut. Baina gero hori marrasteko azkenian bai, autodidakta, bai, ikasten. Oso ondo. Bueno, lehen komentatu oso txiki-txikitatik izan zemela interes hau artean, eta horrelako marrazkiak edo irudiak marraztea, ez da oso erresa. Orduan, nor izan da zuren marrazteko eran gehien eragin zaituena? Azkenean danak, bai musikak, bai jarraitzen duten artistak, bai igual egon di artista mexikar batzuk, Jesus Benitez, Smith eta bai muralak itzen da, bai txai ilustradoria dira. Horre, bastak gero Akira animazioa bai asko gustatzen jat, manga hori bai. Azkenean bizitza guztian daukotzun gusto danak juntatzen juten dira eta gero bihurtzen da zure kolas bat, orduan eragin, danak pixkat. Izan lehike gaur ikusten dut kamiseta bat ematen eta gustau bitxeja koloria eta horre eragin itzen dozta azkenean ere lanian. Agian zure izena ez da oso arrunta, baina konta baldozkuzu segaitxik aukeratu zinuan sortxu deitzia? Bai, izatez sortu euskal hitzeti dator, eta gero aurrera justo grafitizan eganean pintatzen bai partio politikoa erten zan izen igualakin, eta gero grafitizan letra pintatzerakoan TU hori eskaten asko gustatzen, orduan erabekin egan bi bat jartzea. Eta fonetikamente bizkat inglesez nahiko antzera sonatzen zeban, orduan hola geratu nintzen, gero endala pare bat urte aukin eban momentu bat aldatzean nahi nebala nire izena jartzeko edo zeo zer, eta azkenean hola geratu eta urte asko dira izen honekin. Orduan sortu izena, ikizu inoen orduan, zure marka hori apur bat aldatzeko asmoa? Bai, hasieran nire neban moduan TU-kin gehiago gustatzen jaten be bai, eta gero urtiekin azkenean sortxu dakana da, batzuk sortu esaten dabe, beste batzuk sortxu, erdera sordoz esaten doz, eta euskera Tolosan jende asko be sorbi esaten doz. Orduan da un kakao de izen asko, izen iguala, baina... Fonetikoki hainbat modutara esan da, ezta? Horra etxe handu da hori, eta justo ez dakitan, ere abizena justo horregi, no me disgusta, besta, noan erabekitzeko, baina azkenean esanean, hainbeste urte diak oin aldatzea pixka saia. Horregi moduan sinatu eta konturatu beste artistan badala eta zure aurreko lan horreik geratu bideren horrez, nun baitzen, ez da? Claro, horra, ja sautzotzu Holanda pixka saia, pixka toen aldatzea, ez da. Eberto. Zuretzat margotia zer esan nahi dau? Ez dakit galdera saia hori, ez dakit... Amodio baten moduan da, ez dakit beti esplikatzeko lan. Askotan gorroto ez, baina momentu askotan ez nahi marrastia, ez nahi. Satura bitxena ez eta beste askotan bakarrik hori itxen dut. Haukitzen dut, ontxe moduan azkenengo bilabetiak margotu eta margotu, proiektu pila bat, gero estudixuan bebai egunero margotzen. Eta gero adibidez udan egon izan bilabete, justo bakazioak hartu neban eta ez neban nahi marrastia. Ez dakit da pasio bat ezin dozula asko kontrolau bez. Gustatzen jat pila bat askotan, da beste askotan satura bitzen dozta. Amodioa bera moduan irrazionala era bat, ez? Bai, etapa dauzkotzu. Askotan beti gustatzen jat marrastia, obviamente, eta disfrutatzeko pila bat, baina azkenian sedan, ez dakit. Ez dakit irauko daben bizitza guztia ez, o ja lagakoten, o jarretxikoten amodio honekin bizitza guztia. Suposatze baietz. Aberba, besti hori gozatuko dugu. Eta hori beba izango zen zure helburua, edo beste bat marraztu zunean. Ze jarraitzia... Bai, ze helburukin azkenian marraztu zuen, hori azkenian... Helburutzat ez dakit, gaur egun nire ogo bidea da, bai azkenian aldatzen da pixkat. Janin bio, bai, azkenian hilabetero soldata bat diozu eta aldatzen da bastante. Baina, helburutzat, ez dakit. Azkenian nire helburu pertsonala da, ni dakatena barruan modu batez marrazkizetan transmititzea. Gero azkenian ez da erresa, teknika
falta bai, orduan teknikamente bai itzen dute lan pila lanketa asko ikasteko teknikamente heltzeko nire dutena buruan daukatena representatzeko, ez dakit, helburutzat azkenean da, nire daukaten mensaje hori buruan, ideia hori, igual zuei ikuslia heltzia horrekin. Gero heltzen da, no ez? Hori interpretazioaren mundua, hori beste kontua. Bakoitzak, bai. Eta zer suposatzen du zuretzat zure artelanak herrietako paretetan ikusgarri izatea, hau da, zer sentimendu eragiten dizu honek? Danetik pixkat, azkenean, ez dakit, zugutz ganean lekun baten amargotzera, responsabilitate txikio handi bat daukotzu, azkenean hausokidea geratuko dira pintura horrekin, eta, bueno, baitxabe askotan daukote nire diablo interno hori, ez dutela, ingo nine dutena, eta gero eurak erabikitzeko gustatzen jakuen ez. Azkenian batzutan responsabilitate asko jartze jatzu eta batzutan esain beste. Baina, bueno, ez dakit, ondixa da, eta gero dependen ze herrialdetan pintatzoten bebai responsabilitate hori hartzen dut igual pixkat politiko geixau, eta saiatzen naiz hango jendiai, eta baitxa hemengo jendiakin bebai, harreman bat aukitzen bebai hausuan, eta gero horrekin nire dibujoa marrazkisa aldatu itzen da pixkat. Askotan jutzen naiz idea batekin, da gero zautzen dute hausuan o herri hortan jendia, eta igual ideia hori eraldatzen doia prozesuan ziar. Ardura puntua da, ezta? Gero denbora luzez egongo da berti zure artelan ahortxe ikusgai, eta esan duzu moduan aldi berrien saiatzen zara usokidiekin batera, alik eta onduen egokitzen edo? Bai, azkenean ardura hori beti haukotzu, eta zuk hartzen duzu erakisa hartzeko ardura hori ez. Eta gero, klaro, ni juten naiz ara, margotzen dut hori, aldot ez pentsau inotan eta jun. Azkenean ni margotzen denean, hori margotzen dut, aste bete o 10 egun egoten naiz hor, eta jazta, nik alde itzen dut, eta gero hor geratzen da hori. Igual pasau naiz herri hortatik urte betera o 10 urtetara, eta gogoratu hango momentuak, baina inoz ez dakizu ze erabekiko duen eurak, o ze pentsatzen duen, ez dakit, ni pintau eta alde itzen dut orduan. Zure esku, nire esku dago hartze ardura hori, ez? Ondo. Bueno, Jokin, ikasliek galderez aparte, prestatu da bidizon bat zure gertukuenetara, eta seguro ezagutuko duzula, zein dan protagonista hau. Apa Jokin, ze moduz? Bueno, aprobetxatzen dut lokaletik kanpo zabizela lanian, bideo hitzeko. Eta hori, ez esangotzut, bizitza erdi batera margotzen, oso zoriontsu itxosta ikustia zure ibilbideak, eta hori ondio falta dana, bai. Asko miresten zaitxut artista bezala eta pertsona bezala bai, bakizu. Eta eskaltu dozte galdera bat itxeko. Mundu guztitik ziak margotu dozu, inbe bai Senegaleera goiaz, gero zu Australiara, baina aukeratu halko bazinuan fatxada bat, ze herrialde edo hiritan gustoko jatzun margotzia, besarka bat eta laizter gara. Bueno, Jokin, Mikel Arrañagarremak ondo ezauketan dozu, ezta? Bai, bizitza guztien berakin pintau izan dut. Eta bain behaztu dizuan batera gauz, así que egunero traiz berakin, bai. Bueno, galdera hori, erantzu jozu galderia. Ez dakit, ez to sekula pentsau, egiz esan ez dakit. Suposatzen dut herri baten, horrealden baten ez naizena, egon. Igual nirakaten ilustrazioakin lan hori, azkenean zela beti pintau izan duten manga, asunto horrek, bueno, gero en realismo nagunez pixkat, baina jarraitzen dut ondiokan, igual Japonen edo gustako jaten. Aurrek urtean Txinara azkenean COVID-akin nintzen jun, que gustako jaten baitxa, baina igual lotura gehiago daukalako nire lanak igual hango kulturakin, bueno, zentzu askotan, orduan, gustako jaten. Japonia izan bidea, zorak edixa bat zentzu guztietan, ez da? Bai, nahi sekula egun da, horregaitxe bai, ara jutiarren da ikusteko aura be. Bai. Ezaidazu remakekin apura, bizita osua zela ezagutu zineten, azia, umetatik zabitze, nera besarienetik batera pintatzen? Bai, izatez ni urte batxo gaztea naiz, baina eskeitakin hasi ginen oso txikitatik, gero grafiti xatorri izan, eta hori, 12 urtekin, 13 urtekin hasi ginen margotzen, eta bizitza guztian pintau izan do berakin. Gero nik aldein eban, kanpora junitzen, denboraldi bat, eta bera bebai, baina, bueno, beti oso lagun minak izan, eta azkenian nola pintura auki dugun
erdi punto moduan, beti erban izango oso ondo. Eta gero ja, nik hartu nanean erabakisa hontaz bizitzeko, gero bera bai berando izan zen, baina bai. Osea, elkar elikatu zari, ez da? Bai, eta lan asko itzen du batera, bai. Ederto, aipatzen zaben hor, bidixuan Senegalera fateko asmoa daukotzuela, okeres banabil danka elkartearekin fateko asmoa daukotzue. Zein da? Zein godozue bertan? Ze aurreratu zeike? Proiektua izatez da eurak eraikitako eraikin baten guk interbenitzia, hor lan itxia. Dia pare bat, mural handi bada, ez da oso handi xabez, gero denbora gehiago baldin badu ingo beste zoze, baina printzipala da hor marrastia, eta gure ideia moduan Mikeletanik inbiarrian hemendik bozeto bat oso, gure ideia da bertara jun, lehen esan dutena. Egun batzuk, bertako jendia igual argazkixaketara, eta gero horretaratzen dugunakin, horrekin bozetua egin, eta murala pintau. Proiektu politxa ematen da dana. Aber, danka elkartekuek badauki emezutxo bazuretako. Epa, Leon, kaixo danka elkartetik. Jokin, eskerrik asko gureke proiektuan parte hartzeagatik, benetan pozik gare sumauko artista gure artien zatiakin, eta zuk zela jaso zinuan gure proposamena, ba? Hoxe, Elika aletotu, zela jaso zinuten, danka elkartetik proposamen hori. Egisa esan, behin berbain indazokun zozen Mikeleketanik, justo ni behan golan egon nintzen beste proiektu baten bai, ez eurekin, baina asko gustau jaten, eta Afrikan, Marroko zen egon naiz behin furgonetan begon nintzen denboraldi batan, eta gero Angolan da asko gustau jaten, eta beti pentsatu izan dugu, ez dakit, niri izan da herrialde bat asko aldatu doztana mentalki eta beti bueltan naiz bidaietatik pixkat ikututa, eta eurak esan zozkuenean, izan zen laguntziarren aparte, eta euren proiektua oso politxa da, eta ez dakit guk, placer guretzat azkenean horbe ematia, o guretik itxia, ez dakit, arzirtetzen da, baina bai, kriston ilusinua azkenean. Ederto, aukeres banabili gainera, han ingo dozu artelaren bat, baina gero bergaran behitzeko asmo badukotzue, bi herrialdeak zenidetzeko edo... Hori, azkenean elkarlan bada bergara eta Senegalekin, hango irlatxuakin, eta azkenean bergaran pentsauta daunun nein, ondukan ez dago guztiz adostuta, baina bai, bergaran zentruan izango da, eta horra azkenean bai izango da elkarlan bat bergako jendiakin, eta Senegaleko jendiakin lan bat itxeko, eta azkenean nik uste ideia politxa dela bai bi herrialdeak lotzeko eta elkarlan gehiago goteko. Argi dagoena da, bergaran danka elkartea oso errotuta dagoela eta bai proiektu ederra dagoela. Oso ondo, iten da. Eta margolanekin bueltauz, zein izan zen gehixen kostau jatzun margolana? Gehixen kostau? Ez dakit. Nik askotan esaten dut pintatzea dela matematikatan buruketak itxian modua. Zu zauz margotzen, adibidez, altzan oin goratzen ez Donostin 6 pisutako fatxada bat, eta hor justo hankiakin aukinan arazo batzuk, eta euskotzu egun gutxi, eta ez dakizela da buruketa baten moduan. Soluziona bezu akatz hori, irten bezu hortik, aldan eta denbora gutxi zen, eta azkenean badaukozu zure rekursuak, ikasi zuzenak pintatzen eta zure rekursuekin aurrera inbiozu. Orduan, zaiena, badauz batzuk atraganta bitzen dienak, eta izan lehike igual bergaran aleten ineban arpegisa bai izan zen pizka komplikaua, ze oso bizitzan egindako bururik handizina izan zen. Orduan, ez dakit, proportzioak oso handiz hasian, eta horra adibidez degradau bat itxeko edo difuminau bat itxeko, igual 3 metrokoa zen. Inbiarrian pintzelakin, obrotxeakin, rodilloakin inbiarri izan eban bukaera. Azkenean mural dan erauke bere momentu txarra eta geizki pasatzen duzuna. Bere krisi momentua, baina soluzioa biharrekua. Hori da, bai. Ederto. Lehen komentu dozu, ontsen jo duzula geixau arte realistara, baina zuzen eixo zu geixau, abstraktua edo realista? Bai, azkenean ni beti indot ilustrazio, hasieran itxen eban monstruak itxen dituen, nik inventautako animalixak eta, ez dakit, pertsonaje raro batzuk itxen dituen, gero ja sartu nintzen pertsona gehiago pintatzen, baina gehiago
ilustrazio moduan, eta hoin urtiekin pikau naiz pixkat, inguruan dauzkaten lagunak marrasten, realismoa itzen debela, eta gero baitxa Mikelekin zela pintatzen duten hainbeste, abstrakzio puntu horretara junez be bai. Eta orduan, ez dakit, da burruka bat ilustrazioakin, realismoakin eta abstrakzioakin. Dana gustatzen jat asko, artista abstrakto asko gustatzeko eta geroz eta gehiago ikusteko, baina beti zaten dut, etxean erosi beharko neban kuadro bat abstraktua izango zen. Baina, bueno, azkenian gustatzen japia bat arpegisa pintatzea, bai pertsona bai, orduan, ez dakit, danetik pixkat. Bueno, eta ikusi egunez, zure artelan askotan agertzen dira eskilarak, eta honek, esan nahi bat dute, hau da, simologia horrek zehoz esan nahi da zuretzat? Bai, azkenian, bueno, ez dakit, dia gauzak bidian agertzen dianak, ez dakit, behin sartu nahan eskilara bat, eta hortik pixkat zure rekursuen esklabo moduan bihurtzeza, eta gero bakoitzak ze ikuspuntu emateotzan horri, ez dakit, niretzat da introspekzio puntu bat, bakoitza beregan daukan barnera daukozun zure galderak, o zure arazoak, o ez dakit, bakoitzak hartzeko bere erabakitzazetak oso zesan nahi deben. Nik ez dakit ditxitxut askotan baitxa estetikamente bai, ondo datozelako, askotan bizera bat margotzen dut eta esaten dut, hor eskilara bat, de lujo gungo zen, orduan pentsau barik itzen dut. Eta beste askotan bai, erabaki pertsonalagoakin dauzin dago pentsauta, ez dakit, danetik pixkat. Zuk, espraixak eta marguak erabiltzen duzu, baina zuretan marrazteko zein da erosuena? Lehen espraixa, urte askoan espraixekin pintatzen ginoan pila bat, eta gaur egun pasau naiz brotxara, ez dakit, igual beste testura batzuk ematoztalako, eta kuadroa bai azkenian pintzelekin itxotelako, eta ez dakit. Momentu honetan asko erabiltzen dute, bai rodilloa, bai brotxak eta bai pintzelak kuadro txikisetan be bai. Gero behin bai erabiltzen dugu espraixak onjokan efekton bat, azkenian bi material oso diferente dira eta ematen dutzuena bakoitzak diferentia da, baina bueno, azkenian mix bat. Gaur egun gehiago brotxeakin, gustora unau, baina bai. Bueno, eta gube bai bergarakoaga, eta zure artelanak ikusi ditu gube bai kaletik. Eta zein izan zen Bergara ingurutik egindako lehen artelana? Gukin ginoana, ez dakit izango zen dela 2001 o... Atzera inbida, ez da? Bai, kalian inginu zen pila bat, epoka horretan, izan zen grafitisa, baina Bergaran, oin aipatziarren, Bergaran egon zian lehenengo grafitixak izan zian, uste zala rat, jartze zegana bat, esautze ditut, gaur egun nauzisa dia eura bebai, eta hor egon zian pare bat, horrek, ez dakit, 98 o lehenago hasi zena, gero brok egon zan bebai, grafiti gile gehiago egon zian gu baino lehena. Gukin ginoan azkenian zan, hemen arrasaten moduan esan dago moduan, guretzat referente izan dena, eurei kopiau, eure gaitxik hasi ginen, eta gure lehenengoak izan ziena kalian izango zen 2001, 2003 hortiziaz. Eta zure ustez garrantzitsua da horrelako artelanak egitea herriarentzat? Bai, ez dakit, bai okinoan epoka bat igual herrixan ez ginoala zentruan hainbeste marrazten bez, beti kanpora juten ginen. Eta bai, uste dela, ez dakit, igual gaztiendako ikustia guretzat esan izan den moduan referente bat baiaran, ez dakit, aukitzia baten bat bizidana pintatziaz, igual zuei o gazten bat esan nahi dago, ingot arte derrak, eta igual ontaz nahi do bizi o motibatzi harren beba, eta azkenian ez dakit, batzutan konflikto bat egoten da hausokidiekin o jendiakin beba, gustatzen den, jendia nahi daben artia kalian edo ez, baina hori ni nahi xagot artia gotia kalian eta beste batzuk esain beste. Batzuk vandalismo eta hartu nahi, eta batzutak ez? Gamberro kerisa moduan? Bai, azkenian daneti dago. Gero askotan igual itzen mozu retratun bat edo, jendia gehiago gustatzen jako, herrisa igual gehiago gustatzen jako, abstraktua bada, igual duda sortzen ditu, ez da ulertzen hainbeste segaitxik handan hori, eta nire kasuan da justo mix bat, orduan askotan geratzen da hor mensajia ez tebela asko ulertzen, o bai, ez dakit.
danetik pixkat. Oso ondo. Bueno, eta pixkat bergaran jarraituz, Behart elkartean egin zenituen urte batzuk, ezta? Bai, onjokan jarraitzen lotuta eurekin be bai, hori be nahiko importantia iruditze jate herrixetan egotia bai bergaran Behart, bai umiak eta gaztiendako dauke bai kurtsuak pintatzen ikasteko, gero nausixendako bai dare akuarela kurtsuak, eta bai niretako eta bai herrixendako nik uste dute oso interesgarri zela laukitzea pintura, olako pintura elkarta handi bat, eta hainbeste gauza itxen dituan, bai, eta klaro horren parte bai nahi dut izatea, obviamente. Oso ondo, eurendako be importantia zara. Kaixo Behartetik. Jokin horrei Beharten 3 urte onzan bekadun bezala, eta jun aurretik nire atzien ikusten duzuen horma irudi hau opari bezala lagazoskun. Nik Jokini galdetuko notzake, nola izan zen bere egonaldia Beharten, eta nola ikusten daben Behart elkarte bezala. Eskerrik asko. Hoxe, 3 urte inzinu, kote, beka hori apurtxo bat zelako izan zen? Bai, lehen hau be honitzen, margotzen eban, gero kanpoa junitzen ez lagain eban, da gero beka batzuk irten ziren hogetan, gaur egun be bai uste darela, irtetzen dira urtero, gaztean bai apuntatzia, eta eurek espazioela batzu zuzkoen doain beka horrekin, eta oso ondo, izan bertako jendia sautzeko, bertan daren kurtsua be bai Ricardo ematen den akuarela eta horra juten den jende guztia sautzeko, o bai Mairak ematen dena astebukaretan gaztiekin be bai, oso ondo, gonzan, gero be muralen kurtsuak eman ginoan guk, eta ez dakik guretzat apoio, niretzat apoio handiz izan zen momentu horretan, eurek espazioela batzu zuzten margotzeko, eta biharrezkoa zen azkenean netako bai. Eta gaur ze pentsatu duten eurengaz, lehen esan dutena, ez dakit. Oso ondo. Bueno, ja denbora agortzi erdauko, beraz, galdetzia gure duzun hori galdetu izue, ze bestela ja denbora askanpo geratuko gara, bale? Bota. Bueno, berri zure lanekin bueltauz, zertok eta nahiago duzu lan egitea, segun ikusi hau pareta osoko lanak egiten dituzula, baina ze haitxik? Gehixen gustatzen jaten egualdia pareta hundiz, ez dakit hundizako... Azkenean topatzu dutena da, pareta bat eskaintzen mosteo, horrek atraktibo bat aukitzia, eta ez dakit. Baina danetik, oin be justo sustaula batzuk diseinatu dut padelekuak inflablia be bai, eta horako gauza be horbeakin ineban lan bat be bai bizikleta batzuk diseinatzen. Azkenean soportea igual jat bizkat, ez dakit, dana gustatzen jat. Pareta hundixago baldin bada, barreta hundixago danetako be bai, da gustatzen jat, eta baitxa beste dozer gauza izaten bada, bizikleta bat, o zapatia batzuk, o sustaula batzuk, o erropia baitxerten bida oin erropa linea bat nire dibujoekin, ez dakit. Jo, zenba gauza. Igual jat, pixkat dana izan alda. Oso ondo. Bueno, ikusi dugu, asko gustatzen jatzu dela bidaiatzia, adibidez lehen komentu duzun bezala Angola, edo bestela ikusi dugu Australiara juzala, eta gustatuko jaun pixkat entzutia esperientzia horrek, adibidez nola insinuan lan bertan, adibidez erakusketak eginez eta holakoa. Bai, justo dana dia diferentia, baina festivala baldin badia izaten dira nahiko motzak gazte bete. Normalean Angolakoa justo beste proiektu bat izan zen ondo jendiakin, baina normalean oin Australian noian ez iguala, festivala ditze duzte, o Baionan nahi zoin, eta ara juten ga iguala 10 artista, jartzotu hotela eta zuk azken egin diozuna da, azte bete horretan 10 egunean jartzotuen paretian marraztu, eta gero normalien egoten dira erakusketak horbe bai. Eta horri txosuna da, zudakuzun kuadro batzuk eruan, eta azkenean festivala izaten da hori. Egunero daukotzu eventon bat, eta egun guztia margotzen, 10 ordu. Oso ondo. Azken galderatxo bat ingo dutzut, ukaezina da gaur egun arrakasta badauketzula. Zea holoku emongo zenioke apur bat, hasi berri bati, ilustrazio munduan hasi berri dan pertsona bati? Batez belen esan dutena, marrazten ikasten da, eta murala pintatzen iguala. Guaz ginen kalian o tunelian pintatzen, leku apartauetan pixkat, ez molestatzea harren, da azkenean bizio txiki bat izan da, beti juten ginen ara astebukaretan atzaldia pasatzera, gero ja bihurtu zen astebukarea pasatzera, eta aholku bezala hori, ez dakik gogo jartzea eta gustatzen bajatzu itxia, eta ez da sekreto, askotan galdetzen da zure estilo propio hori aukitzeko zein behar da, azkenean marraztea da. Zu marrazte osunean etorriko jatzu dana, ez dakit.
Oso ondo. Jokin, horrekin geratuko gara, eskerrik asko, gozamen ederra izan da, zeuei Naiara Gorka eskerrik asko, kriston lan egin duzue, baitxa realizazio geran dauen lantaldeari, eta zuei ikusentzule hoi, hurrengo astean beste gonbidatu bat ikiko dugu hemen Galdegazten, ordura arte.